Irurak hamar gutxi. Errepidera egin behar dugu. Bosgarret azkenetan. Van Aert is the one struggling. Pogacar's trying to respond. And Mathieu Van der Poel is having one. Ataca Vingegaard y no responde. Jumbo-Visma da, talderik garailena, 22 garaipen dituzte eta gaur etapa eta sailkapen nagusiarekin. Gauraino. Nairo Quintana, nuestro nacional, la leyenda. Kaixo guztiok eta ongi etorri Tropelanen podcast berri batetara. Gaur, 2025ko uztailaren bata. Bai, uztailaren sartu gara. Uztaila eta gizu moduan txirrindularitzako egun garrantzitsua. Eta nola ez gaurkoan denboraldiko lasterketa handienaren inguruan hitz egitera dautozkizue. 579 izango den podcast honetan. Eta nola ez, Frantziako turra. Eta nirekin dut, kide bana ezina, Gabon Lander. Kaixo Gabon, egoiz Gabon mundu guztiari. Bueno, nioen moduan ez, azkenean itzordu garrantzitsua, txirrindularitzaren itzordu, demoraldiko itzordu nagusiena, horiz janzten den Frantziako turra handia, larun batean ekingo zaiona, ordu biako gutxietan irteera ofiziala, ordu erdi inguru nik uste lehenago abiatuko dela tropela neutralizatu horretan, karan handi horren atzetik, eta gurekin hila, ordurako prestizan berko dugula, batean ordu biako gutxi bitartean, eta aurtengo nere, ez zahaztu, Laura Kutxa babesten duela babestuako salkapen hori, eta bueno, Kinearekin batera izena baten baduzue, balia horretan izango zaretela, eta gehiagik luzatu gabe, Lander, 21 etapa, hoi bezala, esan bezala larun batean abiatuko dena Lille metropoletik, esprinean izango den lehen etapa hori, 125 kilometro ingurutako etapa hori, amaitu hoi bezala Parisen amaituko da, 20. etapa esango dugu, transizio edo amaiera edo lasai horrekin, tartean bi erlojupeko, bat Ebenepulek iraziko ote duen 33 kilometro inguruko potentziako esango nuke erlojupeko bat, gero beranduago dugu 13. etapa maldatxo batean ez, 11 kilometro, 9 kilometrotako, 11, marko maderatzi, ezpendimen naiz, erlojuaren kontra inberko saio hori, eta gainontzean, etapa garrantzitsu batzurekin, trampa zorzetako beste batzurekin, eta bideo hautagai nagusiekin. Lander, aurtengo turrau, ez da gize aurrez esan gentzakeen, ze usai duen aurtengo turronek? Nik esango nuke urtero bezala, bakarrik ibilbidea ikusita, erakusten duela turrak zeraitik handan urteko karrerarik importantena, dezagu ibilbidea zoragarria da. Etapa erabakigarri mordo bat dauzka, Hautakameko amaiera dokan etapa, Superbañeresekoa, gero ahaztu gabe Koldo Laloz famosoa, zeinean oso berrezu aliman hauen dola 3 urte, Vingegaardek lortu baitzuen Pogacar txikitzea. Vingegaardek gehi Bisma osoak, ez? Eta gara hartan gaina Roglic Bisman zegoen, eta batuko ez dute denok. Eta gogoan garri dura, zeinean Geraint Thomas eta Bardet Pogacaren aurretik geratu baitziren, gaur egungo ikuspegitik, iaia zientzia fikzioa ematen duen gauza bat, ez? Eta niretzako oso interesgarria da baita ere, krono igoera, Piragudesekoa. Piragudes ez zait iruditzen nola igoera oso gogorra denik, baina goatzen dezu, ez? Amaiera azkeneko 300 metrotxo horiek iristen direla aeroportu edo helipuerto txiki batea. Eta horre ikusitugu etapa amaiera zoragarriak ere, beste Vingegaardek irabazi zuen turrean, Vingegaard eta Pogacar biak iritsi ziala, eta Pogacarrek irabazin ziala esprinean. Eta goatzen dut baita ere amaiera horretan duela urte batzuk eskain zegoenean Mikel Landa,
Mikel Landak pikimatatzean utzi zuela From, guatuko duzu, eta gero mugan Nikolas Portal zenak, goian bego. Nikolas, herrita intziola Mikel Landari, azkeneko, ez da ginek, izango zean, 150 metro, 100 metro horietan, gehiatu beharrean Christopher Froomekin, Mikel Landak erakizulako aurrera egitea, eta ez da gize postu intzun. 3. laugarren intzun Mikel Landak, eta Christopher Froomek pixka bat atzeago. Etapa hori irabazi zuen Aruk, Astanan zegoela, eta batzen da gainera, zegoela Italiako txapeldunaren elastikoa. Gare hartan Aru ikaragarri zebien, da gero ez zuen turra erazerik izan, baina eskaire. Uain izango baliz berri hori Landak, akaso ondo ibiko litzak. Zegoratu uan ibili zela. Bai, eta por cierto, turro horretan Mikel Landak 4. egin zuen Barreten gandik segundo batea. Hori da. Erlojupeko kaskarra dintzulako Barretek azken etapan. Eta esan behar da, hau nik uste hemen behin baino gehiatan aipatu degula, baina eta Mikel Landak beak ere aipatu izan du elkarrizketan batean, eta turro horretan Mikel Landak eskapo intzuen etapa batean, eta eskaik berak bota zuen iesaldia bera, eta horregatik izan ez baliz, Mikel Landa podiumean izango genuke, baina, hori ezen gertatu, beraz, Mikel Landak, ezin dugu esan Mikel Landak podiuma zapaldu benik turrean, eta horten ez zapalduko, beraz, eta artikulu bat irakurri dut, eta ja, pixkal karrera komentatzen nahi gala, artikulu bat irakurri dut, ez da egite ze unkaritan, deian uste, izan dela, bi txirrendulari dauzkagu aurten Frantziako turrean, bi euskal txirrendulari, Alex Aranburuta eta Jon Zagirre. Eta, nahiko tristea, ez? Nahiko tristea euskaldunen presentzia urria, eta gainera, ikusita, biak ere datozela, demoraldi oso diskreto bat egitetik, eta beraz, espektatiba handia gabe, ez? Zuke, mikrofonoetatik kanpo aipatu diazulen, Jonek esan dula, beraie dijoa zela etapa bila, bai Alex eta bai bea, eta Emanuel Buchmann alemaniarra izango genukera kofiziko talde burua. Por cierto, ez dula dofine txarra egin, Buchmannek, baina, ez da ingo du, top 10 temanen badu oso ondo, eta ez da ingo da 14. Baina, Kofidis, egia esan, talde tristea, iruditzen zait, eta ez da egit, netzako Jon eta Alex, momentu honetan diana, baina txirrendulari asko zoleagoa dira, ez? Eta iruditzen zaite planifikazio atletik eta oso gaizki joan zaila urtea, ez da gizargatik, ziklismo horrelakoa da, misterio dauzka, eta pena ematen di, baina iruditzen zait, ez degula ikusiko ditugula, iesaldietan, baina, ikusita Frantziako turreko iesaldiek, ze kalidade edukitzen duten, hor egongo dira, Paul eta Hindley eta guztia be, guztien ondoan, ez dutela igual zer egin handirik eukiko, ez? Auskalo, eta neko nuke. Noiz baita eukibelien bat bizitzango gogoa, okerre gotekoa, orentxe gertzan da hori ez, baina, Eta gero, Pariseko aipatu duzu baita ere, eta ez da, oiko eta izango baizu joko diala Montmartrera, eta horrekin ere komentario desente ondiaz, ezkenean Parisetik sartuko dira. Eta utziko dio transizio kagotxartean etapa izateari, izango da, beste etapa bat, eta niri oso ondirutzen zepoka, azkeneko etapa hori bastante asperga izaten zen. Eta, ez? Gero, Vingegaardek aipatu elkarrizketa batean, etzaila iruditzen azkeneko gunean horlako etapa bat, etapak leuzkaken arriskuekin eta merezi duen, imaginatu, ez? Hor, bidexidorre batean hor adokinetan, batxura emate izan, istripun bat, imaginatu, galtzen zula podium galtzen zula nizara egitez. Litzateke oso injustoa, eta pixka da aldre besa, ez? Eta turran ere uste zentzu hortan, bai izan da elegante eta leiala azkeneko eguneko etapa hori jartzean, ezer gertatuko ez den seguriadeak ere. Baina, aldi berean, txirrindularitza hau da, eta,
21. Mendeko txirrendularitza super espektakular honen testuinguruan oso kabitzen den aldaketa bada, eta nik uste dut ikusleontzat politagoa izango dala, eta bueno, ez dakit ez, espero ezagun, ez gertatzea, kirol lehiatik aparte, bai gertatzea. Bai, erorketa, Bai. matxura eta lago historia, bueno, ez nola daiteko Hori da. pena emango Bueno, lukean ez egoera bat, ez? Gero, joko olimpikoetan egin zuten zirkuituaren oso antzeko amenda, eta etzen ere gauza handiri gertatugun hartan, osea, bueno, pentsatuko dugu ez dela, ez gertatuko. Hor, bazegoen maldatxo bat, ez dakit Montmartreko malda zan, ez dut oso behatu. Hori, betxen ez ikusten. Kilometro bat 9,8 da, hori. Laugarren mailakoa jartzen. Bat koma zazpiko gora bat, eguneko zazpian. Nik uste ez dela eureko laukoa ere ez, osea, ez dela laugarren mailakoa ere ez durrean berez, jarri dute hori pixka bat, itxura emateko etapari. Baina, horrelako etapa pila bat daude, gaina aurte, batez ere turra hasieran, da, nahi gustatzen zait, turra giroa eta bulta hasten direnean erlojuaren kontrako batekin, batez ere tropelan da erresago dalako asmatzen. Aurten esprinean hasiko da, seguraski, seguru, esprinean iritsiko dira. Seguro. Baina, ja bigarren egunean, hirugarren egunean, bigarren egunean, laugarren egunean, hoietan, ja ez da esprinik izango, behar bada ez da esprinik izango. Eta nik uste lehen da biziko egun horietarako, politagon daitekela, ez? Maiota aldaketa, bizkarratik bestea, polita izan daitekela, ez? Ariketa, 5. etapan, Ebenepolek maiotoria jantzi arte. Ezakit, iritzen zen, Ebenepolek irak digula, gara euskalo. Bueno, segun zenbateko tarte egin, ez? Gainsariak eta bestelakoak, ez? Aipatzen duguan, lander ibili begira, lehen etapa nahiko garbi espina izango dela, gero, ez, 3 eta 4 mailako mendatetxo batzu bukaeran, aukera emango du ez nolabait tropela zatitzeko, eta hor, ez dakit, narbat dezelako txirrendulariarrek, ez, akordatzen nola kenduzion giroko mailota hori, ez, lehen mailota nahizuela lehen egunetik Pogačarrek ilatzera eman, ez, horlako bat agar daitekela bigarren etaparetan, gero ondoren 3. etapan berriro ere esprina izango litzateke, berriro ere 4. Aipatzen genuen ez, etapa gora ez, eta gero ondoren erlojuaren kontrako saio hori, ez. Bai, gerta daiteke, ez, Ebenepulek aukera hori izatea, eta nik uste bere saiakera hortan beharko lukela, ez. Bintzat saiatu lehen astean, aldanik eta rendimenduko nena eman, eta bintzat duen ibilbideekiko errenta hori izatea, nolabait gero, datorkionaren aurrean, eta ez beste bi hori eta guztien aginak ikusita, nolabait ez, maiot hori izango litzateke lehengo mugarri bat, ez, bintzat lehia horretatik gertu goteko, baina nik uste lander aipatu izan dugu, eta gero joango gara kinera, baina ez, aurten ez dugula ikusten Ebenepol bi horien mailetara iristeko gai izango denik, ez? Ez nik ez dut ikusten, ez dut ikusten. Partikularki, ez da egitez, haul ikusi zaio aurten mendatetan, da ez da egit. Ez da egize margen ukidezakezun, ez? Olako dofine alderrebez bat egin da gero, bulta bateko, ez da egit. Hori gehi Belgikako txapeletako, ez? UAeko batek iraztea, ez? Errepidekoan. Baina, tropelari begira esan behar da, Ebenepolek atzen malin badu, maiotoria egun horretan, eta iraute malin badu, Pirinoak iristen diren arte izango, 12. etapan. Puntua dira. Claro, azkenan egunero ez egitzen badian, 20 puntu, 22 puntu. 30 puntu turrean. Horan, gehitu, jote malin bazea gehitzen, azkenan puntua dira, ez, eta nik uste azkenan, hemen, tropelaren testu itzik nahi gara, beti hori ara interesgarria, ez, jakitea, zer izan daitekeen apostua, balik eta puntu gehien bilatzeko, ez, eta Ebenepolek ez behar bada, ez du podiumik egingo, baina, jo gaitezken balin badezu zerrendara, ez, iruditzen zaite hor, talde hortan, hola jendea, fidagarriago izango dana, Maldankora beha baino, Almeida, Lipowitz, incluso Roglic bera, baina, claro, igual importanteena ez da, turreko azken eguneko zelkaperan untzaden, baizik eta turrak iraunduen bitartean zenbat
puntu bilatu zuen, ez da, eta bueno, zentzuetan, uste de Benepoel aukera oso sendoa dela, ez padin bada, ez duela maiotoria jantzen, eta nizeraki, Milan bateke daukara ez dakit, ez? Milan ez dut guztia, porque igora asko gongo dira, baina ez dakit, bana bat, izan daiteke, edo gana bat, ez dakit, ez? Ederra litzateke, ez? Filipo gana jartzea maiotoria, eta igustagon batzu Filipo gana maiotoriarekin, ez? Oza, zora garri izan litzateke. Benepoel hori ikusten asko zer gauza zora garriagoa dudari gabe. Baina, nik usteet, apostak egiten hasita, jakinera joan da, lehenengo taldean Pogačar da gero, bigarren taldean, ez dakit nor, eta Benepoel, ez? Ni bintzatola ikusten dut. Eta zara, Lander, esan dagoa, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 multzo ditugu, bi nagusiak ditugu Pogačar eta Vingegaard izango direna, gorengo batez Pogačar, beste hautagai nagusiak, hautagai ditugu, igotzailea ditugu, azkarra ditugu, beste azkarrak eba ditugu, espezialistak zein iztariak multzo berdina bildu ditugu, izar batzuk ere ditugu, eta nola ez betiko gainontzeko horiek, eta nik uste aurra ipatu ditugula altxor batzuk, ez? Multzo, Lander, Pogačar, Vingegaard, epatu Pogačar, nik aurkoan saiatu gara gonbidaturen bat izaten, baina ez dugu lortu. Modan dauden, ez? Inteligentzia artifizial, adimen artifizial horri, galdera egin diotez, prestatu tropelako puntuatzen nola diren, eta galdetzen joan ez multzo, zeinak kreatu beharko dituzten. Lander, beraz, gure iritziez gain, adimen artifizialaren iritziare izango dugu, ez da egit honek tropela sabotatuko digun, hemendik aurrera, baina, hor dugu eta ez iritzi dira bale? Horren bestez. Lehenengo taldean dudarik ez dago, adimen artifiziala esan dizula Pogačar, eta mundu guztia pitzatzen dagoela Pogačar, baldin, eta ez lehen bat zer gertatzen, eske Pogačarri gainera eske etzaio ez gertatzen. Eta berak lehiatu dituen 3 itzuliko guztietan podiumean egonda, guztietan. Eta emaitzarik kaskarrena izan da 3. bere lehen daiziko urtean profesionaletan. Gaixoa, Vingegaardek nik ez da egiten oraindik da nola irabazi zion 2 Tour. Beste gutxe egin zuelako, ez? Pogačar gutxe egin zuelako. Irabazi intzizkion. Eta Vingegaard joan daiteke gustora. Zulora, erretirora joan daiteke, eta esan dezake, nik 2 Tour gendu dizkion. 2 momentuz, euskalo, ez? Baina, A ber zer dutzen zaiken Lander adimen artifizialak. Jakin Clauderi galdetu dutela, ChatGPT da igualak eso famatu, baina beste bat gogoko dudalako. Eta honela dio, saiatuko naiz itzultzen ez, gazteleraz baita, baina nola itzultzen ez da. Galdetu diotena da, bi hauetatik jakinda tropelaren sistematika nola dan, jakin zazuen, holako zerbait, zinauka aukera ez, probabilitate gehiago. Kontuan izan berdu, probabilitate zara hitzeiten. Ez gara hitzeiten hemen, ez? Esmatzea baita, ez? Azkain, adimen artifizial bakizuen bezala, datuen arabera edo. Dio nada, bintzat. Nabarmenki, Pogačarrek nabarmenki aukera askoz gehiago du tropelan puntu gehiago lortzeko. Eta arrazoi jazten ditu. Daukan sasoi dominagarria, momentu honetan, eta daukan, agrezibitzak eren Lander, abantaila psikologikoa, Vingegaardekiko. Eta, daukan balgutasuna, versatilitatea, ez? Kategoria desberdinetan puntua lortzeko, hola dio. Naiz eta Vingegaard, jazten du gaina ez baitu nahiko txukun, oso arerio ona dela, formidable, jasatzen ez, oso arerio duina dela, eta taldeak beran konfidentza duela, beste gaina pausua da handiago mantula iazko daukiez, baina edozein kasutan evidentziak dioela nabarmenki Pogačar. Evidentzia dio, nabarmenki Pogačar, bai. Gero, asko hitz egin da egun hauetan, ni probia zuk ikusi ditut
eta asko hitz egiten da talde buruz, eta batek esaten du, bueno, Bismarck akaso talde hobea eta orekatuago eduki lezake, orduan horrek azken batean leia baldintzatuko luke porcentaje batean, holako gozak entzun ditut, ez. Lenguan entzun baita ere, Bingegardek Dauphineko errendimendutik Pogačarren mailan egoteko igo barko lukela 10%. Ostera, asko da 10%. Ez da Orduan, 3. Ez da 1,3, da 10%. Eta hori, pentsatuz, Pogačarrek Dauphinetik turra ez duela betuko ezer. Orduan, gertatzen baren bada, Pogačarrek minus 1,5 egitea, eta Bingegardek gehi 1,5. Bueno, baina, claro, leheno, ziklismoa beste mota batekoa zenean, incluso inozen dominioa zegoenean, olako bolatan, olako kalkulak egin genitzak, baina orain Pogačarrekin kalkuloiek eske guzti zoran daude, ez. Bueno, egoratzen di pixka bat, Armstrongen garaia, ez. Bazegola bizare txipen puntu hori, esaten zela, zeinik iratziko dioz. Gero egia da, Armstrongen garaian, Armstrongek zauzkan lehiakideak ere, igual etziala hauek, ez? Osa, ez egon bingear bat. Armstrong beti biltzen zara, Schleck eta Cadel Evans, eta bueno, gaur egun ikusten balien badezu, etzan, txildoitzen historiara, hola, ez, diztia ikaragarriz pasan jendea, ez? Bueno, behar Armstrongek txikitu zitulako ere ez, baina, bueno, ez da, nik uste neko apostu garria dela, eta neko garri dagoela, eta gero hor baita ere egon daitekela, norberak eukidezaken gogoa abentura bateago, ez? Ne balin badezu, Kirila Schillerre bat egin, eta apostu polit bat, eta bertz gertatzen den, gertadakizuke, gelditzea irabazlearen gandik 2005 puntura, eta, alare pozik eta alai, ez, abentura batek. Gainez hori txarrez, Armstrong aipatzen aitzala ez, nik uste Pogačar duena da, hori aipatzen, ia honik zatzen ez, versatilitate hori, ez, Estrade Bianche, Pais Rube, ez dakit, maten duen hori beste maila, bat, ez, Armstrongen konparatzeko ere nik uste hondik ere aratago di joala. Baina izitzituraz, eta hori da, eta hauleziak erakutsi dituela, ez, Pogačarrek turretan, bi tur horietan adibidez, ez, jara horreko, txakalalde hori jaso izan dudelako, eta goztitula indarrako neurtu, eta bar, ez, adibidez, erakustaldia mantzuen Giro turrekin, eta aurten, Giroa egin ez duenean, betxa ezako ez, nola iritziko den, eta ikusi du ze demora. Hain izan pentsatzen, hain zuzen ere, aipatu dugun azkeneko tur hortan, 2023ko izan zen, bana erten Bismarren erakustaldiaren turra, 2023, ez? 2023 Col de la Loseko etapa hortatik ez egula ikusi, inoiz ez da ben, ez da egun batean, ez da metro batean Pogačar zertzen. Agurtasun momentua pasatzen. Ez dugu ikusi. Lehiatu ditun lasteketa guztietan, batzuk irabazi dizkiote, Mateo Van Polek irabazi dio, gertatu zaio, Milan San Remon, lasteketa batzuetan, baina normalean, gertatu zen izan da, joan dala, ez duela erakutsi hau da erik, eta gainea lasteketa irabazien du. Bai. Osa, efikazia izugarriarekin. Eskerra gero, Dauphiné batean, espinan izten dian etapa gauden, hola ezin du den irabazi. Beste nahi da, baina lehiatzeko adian etapa, atzen bai dugu kontutan, zeo zer denbora jokoan dagoen etapeak atzen baitugu kontutan, Pogačarrek Col de la Los hartatik dena irabazi du, kenduta Milan San Remo, eta orduan, pues horrak hau. Eta Amstel kenduziola Eskelmosek, eta, apatu. Hori da, esprintak kenduziola. Hori da. Hori Eskelmosek ere jat ezak gustora. Hori da. Beste dut nagusiak. Aipatu dugu, ez? Almeida, Evenepoel, Jorgensen, bingarren taldekide, Lipovic, Roglic. Aipatu dut zer dioen gure makinak, bale? Hauetatikan, aipatzen duena, hori da, Evenepoel noski, bale? Bai, Evenepoel,
eta dio bere ezaugarri nagusienak hori ala izateko, erlojuaren kontrako saio hori, vale? Nola Dauphiné ikarazko erlojupeko egin zuen, eta gainontzeko, bueno, ez, tarte handiarekin, bueno, ikusita, bi erlojupeko gaudela turrean, bosgarna eta 13garna, favorito litzatekela. Bueno, hor, ne ustez, Hori dio. oker dago. Bai, 13garna ez, baina, bueno. Hau esekoa ez beratziko Benepolek. Ez, baina, bueno. Esperientzia duela podiumean, iaz ere... Egia da. Bueno, postua ezaren ontzala, eta etapak irazto gaitasuna duela. Erlojuaren kontrako etapa ez gain, beste aukera ezberdin izan ditzakela etapa garipen lortzeko, eta beraz 125 puntu horiek, tropelan maratzen ditu 125 puntu horiek etapero, jasotzeko. Bueno, ados, ez, gutxura gara. Bai. Urrengoan dioena, eta nik uste, nahiko hildo beretik, ez, tropelan hildo beretik, Almeidaz, dio. Vale. Bueno, ikarazko demoralea, no? Extraordinario jazte ez, hiru lastakte irazitulako, ez dago naztu, Itzulia, Romandia eta Suitza berriki azken erlojuaren kontako saio horretan, 2. Algarben eta Boltan, 6. Paris Nizan, etapa dira ez izuen bertan gainera, eta dio tropelarekiko dituen abantailak, hori, maila mantentzeko duen gaitasun hori, gazte... bueno, jazteu kandidato izan daitekela inkluso podiumerako. Gaur egun duen egoera, fisikoki dagoen maila. Hola gaztetik, aurtengo demoraldi esperto diotela una salvajada, Almeidaren. Hola xe. Erlojuaren kontra eta hori mendian, maila erakutsi duela, eta talde indartsu baten dagoela. Pogatxarren uaren taldean dagoela. Vale. Eta iaz laugarren nintzun, okeraz alemanago, Benepolen ondoren, eta kriston puntu pila mantzitun. Hori ere ez zaunaztu. Eta bat faltako litzaiguke, eta bat hori izango litzake arabera Lipovitz. Hemen ere tropelaneala izan dela. Zerratik dio, bueno, baita demoraldi bikaina egiten dela, tope lauan bukatu dela World Tourreko lasterketatan, 2. Paris Nizan, 3. Dauphinen, 4. Itzulian, baita ez, maila, konsistentziak edo maila uniformea manduela turra horreko lasterketetan, maila txuriaren gazterik onena izateko hautagaia dela, Dauphinena izan zela, Benepolen aurretik, hori da esan dugun alde, Benepoleneko patxele egin zuela Dauphin hori, eta igotzaile solido dela, ez. Hori dio Roglic eta Jorgensonen gainetik, beraz. Vale, ederki. Bueno, nik uste... Jorgenson nik uste zela, adimen artifiziala bezala, adimen naturala eta tropelako adimentsuek ere berdin pentsatu dutela, eta horretik ageri zaizkigu Almeida eta Benepol batekin, Lipovitz bezala eta Jorgenson eta Roglic ordea batekin. Eta horrengo hasi gaitezke, egiten beti egiten dugun hori, bez? Anegia, deaborraren abokatuaren egiten, eta hasi gaitezke esaten. Ojo, Roglic, Roglicek esperientzia handia dauka, Roglic oso azkarra da, giroa olata zitzaion, baina Roglic da, eta bar, ez? Eta, bueno, nik uste deno dago, mamu hori, ez? Belarri, ezkerreko belarrian mamu hori esan ez. Kontu Roglicekin. Baina, ez da egin nik uste azkenean pixkat logika gailentzen dala, ez? Aurten Almeidak iradatzi du 8 lasterketa. Bere bizitzan iradatzi du 22. Iradatzi du herenak aurten ez. Eta gainera ez Roglicen alboratu da giroa zala. Ez izan ikusten. Nik uste giroan gertatu zitzaiela, baina ez izan ikusten Roglic indartxu, ez zen ikusten betiko Roglic, ez zen ikusten betiko kolpea, eta horra zigaitezke, beste gai bat atera dezakegu, niretzako, interesgarria dana, dara, ze taldeetan dagoen ziklista eta horren nola egiten dionez. Eta ia da, eta,
Ez dut esango, Roglicek ezin duenik Red Bullen turro bat egin, baina, bueno, Bisman balego asko ere seguro gautzatuko nuke. Eta UAEn balego, amidaren ordez Roglic hartuko nuke dudari gabe. Baina, ez dago UAEn, dago Red Bullen orduan Roglic B batekin. Bueno, Lipovice taldekide. Bai, kuriosa da, ez? Hor badaude Red Bullen nola da italiar gazte hau biak, ez? Bai, Lipovic eta bai nola da, top 10 egin zuen Giroan, Roglic egin erdiatu da gero. Bai, Pogačarrekin Pellitzari. Pellitzari bakiston Giroa egin Red Bullen egonda. Ez da turren izango, no? Ez auturren. Baina, bueno, esan dizut, badaudela ale batzuk, Red Bullen, ondo izan da, bueno, ikusita bestean dara biltzan, tartean gure Oier Lazkaro maite kutxun eta txindolai mirestua, zeina falta botatzen dagoen ikaragarri, ez? Eta 25 honetan, bueno, bazabiltza. Jarra ezagun, hautagaiak, Felix Gal, Lili Martinez, Enric Mas, Ben O'Connor, Only, Carlos Rodríguez, Matias Eskelmuro, aipatu, Ineos, Carlos Rodríguez izan dugula, oraindik ere Ineos falta zaigu, jakiteko ze sortzeko egin izango den. Uste dut orain tropelean 10 ditugula jarreta, beraz bi baja izango dira, zertatik kenduko ditugu, baina, bueno, pentsatu horrengo orduetan edo izango dugula, bale? Beraz, jakimintza Ineoseko bateren bat aipa detzakegula, eta gero ez zertetze, baina, bueno, Carlos Rodríguez, akordatu nahizelako ikusi dudanean, Eskelmose aipatu dugu, Van Elbelt, eta Yates anaiak bat Vingegaarrekin eta bestea Pogačarrekin. Adimen artifizial lehengo adimen organikoari? Bueno, hain dezagun guk eta berza zenbat asmatu dugun, ez? Bueno, adimen artifizialek ez digaz batuk ez da, ez zertan. Bueno, gure estadistika ez. Uste guria garrantzitza. Erresializateke guretzat ez dela. Niretzat badago kontu bat lehen, ez zerbait aipatu nahiko nukena, eta ondorengo hau. Ez zait iruditzen talde honetan puntu asko daudenik. Ez zait iruditzen. Serioski, zergatik, gehienak saikapen orokorraren joko logika horretara ongo dialako, ez? Bai, lehiatzari joazenak eta bai, laneari joazenak, ez? Bai, jitztarrak izan daitezkeen bezala. Orduan, nola ez dian punta-puntakoak, betikoa gertatzen da, ez? Bai, asko turreko saikapenak ikusten balin baitu ere tropelekoak, hau guztiak, Felix Gal eta Enric Mas eta bukatu zuten turra 100 piko puntukin, ondo, baina, puntu askorik eman gabe, ez? Eta, ni hori jakinda, fijatuko nintzateken, logika horretatik kanpo egon litezken txindulari ingan, ez? Alegia, etapen jokoan egon daitezkenak, etapa, bazkenean, beti goten dira iesaldiak turrean, eta, 2-3 etapatan egon bere maitezke, garaipenaren joko horretan, bazkenan pilatu ditzaketelako puntu gehiago, ez? Eta niretzako, hoi edia, Levi Martinez, Eskelmose, iruditzen zait, ez dara, horreko aliatza, ez dago seguro, eta agian Oskar Ronley. Oskar Ronley izan daitekela beste bat, ez? Egon daitekela, pintzat, libre, ez? Top 10 bat egiteko ambiziotik, ez? Iruditzen zait, Iruditzen zait. Osea, alegia, ni begirada hor jarri dut, eta begirada horren araberako hautaketa bat egin dut, ez? Eta hor egon daiteke baita ere, Van Elbelt. Zer gertatzen da Van Elbeltekin? Aurten ez dabila ezer. Orduan, bere lotoko kide guztia bezala, ez daila inor aurten. Orduan, horian eiritzia, orduan ibaztertuko nituzke Felix Gal, Enric Mas, Carlos Rodríguez eta Jaiztarrak, eta fijatuko nintzateke gehiago besteengan, ez? O'Connor ere ez dakiz zertari joan, ze O'Connor bastante imprevisible iruditzen zait. Bere taldea bezala. Giroan ere ematen zuen, kriston kaka entzutera, eta azkenean 2 etapa eraman zituzten.
Uste, bizka mirari. Plapekin, ez? Plap eta zentza beste. Bai, eta jarpeta, Chris Harper. Hoi da. Eta oso ondoen, etzako azkenean jaiko kriston jura entzun. Osea, tontamentean, kriston jura entzun. Baina, bueno, turra beste karrera bada, eta, bueno, beste lehiakide batzu dauzkatez. Baina, bueno, hori da negitzia. Organikoak itzen ondoren, artifizialak dio, lehen hautatzen duena Ben O'Connor bera. Bai, Taldeak bai estatu hemen du lidera izango dela, turrean, eta 2008 denboraldia oso ona egin zuela, Espainiako bueltan bigarren amaituta, baki bezalatian, eta bigarren baita mundialen. Egia dela ez duela 2008ko denboraldia espero bezain ondoekin, horrela dio, baina erakutsi duela, bueno, gaitasuna duela, ez, topa 10aren lehian izateko, eta bere ezaugarri nagusienak, edo, bueno, puntu nagusienak, horrela pentsatzeko, dio adimen honek, duen esperientzia bolta ondietan, itzulia ondietan, alegia podiumeko emaitza dituelako, gai delako, duen gaitasuna bintzat, mendiko etapak irabazteko, potentzialki lehen topa 10-15 izan daitekela, eta erakutsi duela, nik uste ez da diagarria, Suitzako turrean, kompetitzeko gaitasun hori, ez? Suiza nik uste esaldi ez peliote utzi ez lukela egin zuen nik egingo, baina, bueno. Ez, gainera, oso garbi dago. Osa, esaldiarekin kiston abantaia lortu zuen, eta pentsatzen genuen aprobetxatu zezakela, eta... Bueltan egin zuen bezala. Bai, ez zuen aprobetxatu. Netzako bastante decepcionante izan zen, eta harrigarria, eskapa hori ditxi da, beneko noretzat, oso, huevo jarri zaio, ez? Eta, keba. Etxe Eta nik uste behar konstinta dela, utxe egin zula argi eta garbi, eta, turra, beste mentalidatik berko du, baina nien ez fiatzen, bena horrenetaz. Espainiako itzulean, bigarren zuen, ja. Espainiako itzulean... Beste isaldi bat. Espainiako itzulea, beti itzaiten eguna. Ja, Espainiako itzulea, roli txegira dizun, Espainiako itzulea. Beste aukeratzen urrengoa, Only, Britainiako 22 urtekoa, bai. Gaina dio, egia aipatzen uanaren kontra, zerkapen nagusiari begira, gaina, eta forma bikaina duelako. Suitzako turrean, etapa gainera ez duelako, etasuna duela mendi altutan beraz aurrean izateko, hori da. Zerkapen nagusiari begira, gazte talentu duen, honetako baten pare dagoela ikusia dagoeneko, eta dio, hori, uako turrean laguarren egin zuela, eta progresioa konstante bat erakutsi dela. Orduan, dituen ezagarri nabarmenak, ez, egungo sasoi bikaina dio, ez, Suitzako garaipena, Suitzako turreko garaipena, ez dela, maio txuriako beste hautagai bat dela, beraz, Lipovitz ez babitzat hori izan daiteke un puntu horiek jasotzeko aukera izan dut. Mendiko etapetako garaipena lortzeko ere hautagai dela, eta listo, oietxek aipatzen ditu. Bioiek. Bai, eta hirugarrena, ezagorre horiek, eta hirugarrena, Lenny Martinez. Bai, bai. Eskemosen horretik. Eskelmosen aurretik, bai. Dio, Neko bitxia da, zer hostia. Satofineko kriterioemako, izan zuen etapa garaipena, arronetzen du, bakarrik nola itzi zen. Eta dituen ezagarri indartsuak edo positiboenak, dio, Frantziako esperantza handia dela. Naiz eta dioen turronetan etapen lehian sartuko dela, beraz, sandako bidetik ez lander, etapa garaipeneko multzoa beratu beharko genuke. Hori, baren viktoriosen izango dela eta bai izango dela askatasuna. Dofineko hori erakutsi duen maila hori, eta gazte honenaren puntua bilditzakelako. Dio, zergatik Felix Gal, gainontzeko baino beto, Felix Galekiko dio, laugarren
bueno, ez limitatu xamar, ez duela maila handi, naiz da laugarren lortu duen Suitzan, Eskremosek osasun arazoa dituela, eta Dofine eta Suitzeko turren ezin izan duela parte hartu, dio. Baina adimen artifiziala jakingo du, ekainaren 22an lehiatu zala Andorra Moraban klasikoan ere irabazintzula, edo, a ber. Ez dakit, bueno, ez du aipatzen. Eta aurten dara batzala 1100 puntu duzi egin da. Osasuna, Ez da lankamotz, ni dio ze argudio erabiltzen ditu, bale? Ez, bai, ondo ditzen zait, baina harrigarri egiten zait, adimen artifizia batek ez ukitza. Nik uste hori, ez dakala memoriarik, ez? Osa, ez berdintzeko, Eskrimosen nor dan, potentzia dagoekan, osa, nik uste argi dagoela Eskremose. Talde horretan nik uste indartxuna bera dela. Osa, esango nuke, puntu atletik, osa, 1100 puntu dara matza aurten. Ez egizer ezin zandu egatu dofine, 1100 puntu dara matza ja, eta altzizun esprimatean pogatxarri, eta erorintzen, urrengo klasikoan. Eske, niretako burrada bada, tipo da, amairu lasteketera zitu Eskremosek, bere karreran, osa, ez da edonor. Bueno, tira, Iritziak izun. Bai, hemen... Analizi hotzak, ez? Bueno, azkenean dagoen informazioarekin, duen informazioarekin esan genezak ez. Ikusi falta zaila pixka proiektzioa edo kalkulatzea, ez? Osea, kalkulatzea bakoitzan undikan datorren eta bar, baina bere bizitzako zen momentutan tokatzen dan karrera hau, ez? Osea, Eskremose zenatu dauzkaren 28. Bai, eta lehen aipatu duguna, ez? Hogeita lau urte dauzka Eskremose. Ez zitzen zait, Eskremosera gala, ez egiten, heldutasun bat, eta beste gauzate aipatu behar da. Lidelek aurten, da batza, 33 garaipen. 33 garaipen, dara mazza Lidelek. Ez dakit, lortu du, oza, Lidelek lortu du, zera, ez, Queen Simons bezalako tipo baina ematen zula ja, erretiratu ingo zana, berpiztea, lortu. Bai. Bueno, horrengo multza, Lander, igotzailena. Arensman buitarago txapozean, egita, Johannesen bi jarri ditu gorro, nik uste, bat, katsa izan bitzak Andersen ez duen gehiamen jarri erko baina. Sepkus, Giraume Martan, Pare Pentre, Valentina, Rubio, Sheffield, Sivakov, Stoller, Tejada, Balwilder, Bokalan, Blasov eta Butz. Tamen bai nabarmen nik ustez, eta pen lehian izango dienak puntuatu genituzkela ez. Bargita garri. Nik uste hemen dagoela Bukelen beste guztien gainetik ez, Suizan erakutsi duen mailarekin, eta aparte ia zere etapa irazizun. Eta gainean nola, oso irazizun etapa. Eta gero, Tobias Jalan Johannesenek ere, Dofinen egin duena eta gero, guau, abezinik ez duen hartzen tipo hau, ez? Eta biak noski, eta tropelako lagunek hortan ez dute faiatzen, biak daude handi batekin, hemen inork ez duelako bere atza txupatzen dagoeneko. Eta hortik aurrera, hortik aurrera ja hipotesi pilatin daitezke, dauzkagu astanak, ez? Xat. Xampuzen eta Tejada, horraude biak, kiston tentagarritasun mailan handiarekin. Kaixo, hemen gaude! Harold Tejada, orain arte dulaturren ez eragin, baina horten, igual, atapa bat. Baina, eta gero, hortik gana aurrea, nahi zaitu dutzen, hemen dago pixka denetik, da lan nahi joan jendea, Basiako eta kuz bezala, Guillaume Martin, Auskalo, Pare Pentre nik izituela berizten handikan bat eta bestea, egia zen. Benetan esan dizuet, handikan ez ditu berizten, no? Giroko etapa irazizuna izan zen Valentan, ez? Bai. Eta gero, Blasov, adibidez, Blasov, ez dakit, Red Bull sindromarekin da bilenez, pixka joiarekin, eta erdi deprimitu, ez dakit ibiliko dan. Ez Pello Bilorekin esaldi batean, eta ez zuen geho mailarik, ez dakit. Baina Castrilloak atzean utzizun Espainiako gueltan, Blasov ez da izan zenaren itzala, tio.
Onartu ezagun ja. Mhm. Osea, ez da. Osea, orain dela 4 urte, segizten dira, mendate batean, amaiera, Blasov eta Castellio, eta atatzen dizkio Blasov 7 minutu, baina, orain, ez dakit. Eta hor, bueno, neko tentagarri ere, Buitrago, ze azkenan, ez, nik uste Bahrein taldea aurten hori ingo dula, ez? Etapan bila jun, eta bazterran astu, eta hortxe, ez? Ikusgarritasuna alde horretatik lortu, niretzako tropelean tentagarrienak azken hori edia. Arensmanek iztuan klasea, ez jongo da, pankarteo egitea, saiatzea top 15 bat egiten, bueno, oso ondo, eta kiston klasea Arensmanek, Baina ez da gare bateko Arensman ibiltzen zela iesaldietan, ez dakit ze urteko giroan irazi zitula bi etapa, ja ez da Arensman ura, ez? Ez dakigu izan ere zein di joan lider turrea, Arensman edo Carlos Rodríguez, nik uste Inosek berak ere ez dakila. Dofinen ikusitako eta gero... Hori ez du eman honi sortzikoa. Ez nik uste Dofinen ikusitako ere ondoren, Inosek pentsatu gula, aber, zelkapenean ondoen oendikan Geraint Thomas egiten digun. Lantzaitzen balitzak, Eta ez dakit, nahi bitu, momentu enten dauzkat. Bokelen Tejada, Tobias Jalan, Johanesen eta Buitrago. Ni gorra ipatzeatik eta seguru kaskaruta da, baina zegat, aipatuko nintzkeke Mikel Woods, jutzetik etaparen baten, etapan baten sartuko ala, seguro. Baina esenak ere hartu du. Ez da gite, osea... Arritu dautzi nau, eskemiak, baini Woods, da bai, Eta beste aipatuko nukena da, ni uste hartu ingokela azkenien, Ander? Aurten ez du ezer egin Woodsek, ez du ezer. Igualdek. Baina, bazik ezin hartu beken, Michael Storer hartu bek. Ander, Michael Storer. Storer juntzan giroa, sake peron bat egitea, eta oraingoan agian ez digo horretara. Eta horretara ez balin bai joa, izan egiten ez garria. Eta hortan arrazia dauka. Ikusita Ala Filipe zein duen Suizan? Bai, izan egiten ez garria, bai. Eta ikusita ez giroa junartik Storer nola zegoen? Bai. Bueno, adimen artifizialena komentatu beha, baina... Bota lau izenak eta zapenega, Ez nian gehiago zen, Sepp Kuss. Kuss? Babel Sibako. Jodas. Sibako. Blasov eta Michael Lutz. Oso gaizki. Bai, normala, esaten izunagatik, nik uste falta zabila predikzio puntori. Egiten dola analisi bat, traiektoria dena, eta esaten dola, hemen Kuss, Espainiak utzulia tirabazizun, eta ez da konturatzen Kuss, ez da bila ezer, ez Espainiako itzulitik, 23tik, ez da bila ezer. Eta pena baten dite, egia esan, azkena pena baten digute, ez zete zu jabatia, ze hostia, ez. Ja. Bueno, orduan, ez da ezertan geldu gea, baina ez nabarroena bintza Buitrago, Txamposunekin zalantzak, Tobias aipatu dugu, ez? Storer aipatu dugu, Tejada aipatu dugu, Baukelan nahiko garbi. Eta Woods. Eta, Woodsera aipatu dugu. Bueno, azkarrak, hau esma berdala. Lander, hau esma berda bai ala bai. Ni netzago Philipsen. Bai, uzatikan, daudelako etapa mierdoso asko, tura hasieran, errepetxilloz beteta, eta Philipseneko ondo pasazitu. Eta Milanek ez. Eta nik uste, lan polite, azteko Van der Poelek lan polite ingo dila Philipseni, Milan gainetik entzeko, eta gero badaude etapa batzukola, turrekola, etapa lau-etako batzu, baina ez daude asko, Ez zait iruditzen joan eta Milanentzako sprint asko dagoenik. Gero igual oker nago, eta igarren mailako horiek ondo pasatze ditu, eta... Baina, Philipsen ala ere horrengo da. Ez zaitera iruditzen batetik bestea
aldean handiago denik, ez da? Osea, ez ditiritzen ere batek ingoitunik 5 puntu eta besteak 120. Eta incluso Tim Merlier ere bai, ez zaiti iruditzen ez da ere oso urrun egongo denik. Ez zaiti iruditzen. Ez dago beste bide mailan momentu honetan, baina, bueno, ez dakit. Ez disparate bat hartzen Merlier. Adiben artizat dio, aukera gehiena alegia. Estadistikoki, puntu gehiena lortzeko torpedaren sisteman, Merlier izango litzatekela. Merlier? Bai. Ikaragarrizko forma duelako, 2025 honetan, 10 garaipen lortu dituela. Denboraldiko azkarren, garaipenen gehien lortu dituen azkarrena. Dauzkala Jaula Turren, País Nizan, Belgiako bueltan Estel de Grisen eta Brussels Cycling Classicsen. Beste esperientzia, bueno, 2021 Turrean ere parte hartzen egin zuela. Zazpi etapa irazteko aukera duela. Errenik akasingo diogun. Eta dio, lehen etapa maillotoria lortzeko aukera egin dituela, Lillen. Lehen etapa... Zakia da zesan. Igual bai, Igual lehenengo etapa bai. Baina... Ikuste gaudela, etapa mirgosak ez Parisikoa. Parisiko etapa... Pero Merlier, ez dago zen Merlier repetxotan da ez da 1000 amezen paketea, ez? Ez. Ez da ingo paketea, ez. Horratik. Gero adibidez eske jolbo de beste elementu batzuk, oza, Merlier Zaudalen. Oida. Historikoki sprinterren talde hortan, ez? Ez, kontrakoa batik. Kontra batik, bueno. Beneporen inguran, eramen dute taldea. Ja, baino... Esprinak, Bueno, hor, nik uste hor, hemen, nintza zalantza asko, eta egia da, B bat duenez Merlierrazteko tentazioa sortzen duela. Begira, honek eukiko du, esprintatzeko Merlierrek eukiko du. Pascal Ehorn, Bert van Ledbrecht, eta akaso pixka laguntzeko Maxime Schachmann eta Iama Wilder. Ez zaiti iruditzen daramatenik tren polit bat Merlier jartzekola, pan! Azkeneko 30 metrotan. Alpecine bai. Joder, Alpecine daka ekipazo bat, que flipas. Daka Karen Groves, daka Mathieu Van Der Poel, daka Jonas Rikael, Bestringe, Sandro Meuris, Sylvain Dillier, Jani Vermeers, eskortako diguaz. Bai. Eskortako diguaz. Orduan, ez dakit, nahi irutzen zaite Philipsen dala auta izendoagoa. Baina, bueno, esan dizu lehen, ez zaiti ditzen ere, ingoitunik Philipsenek 700 puntu eta Merlierrek 200, Bat ingoitu esaien puntu gehiago, baina, bueno, asko ze komplikatuago egoitz irutzen zaite. Urrengoa. Ackermann, Andresen, Askei, Baujas. Asko ze komplikatuago. Groves aipatu duguna. Girmai adibidez, Girmai dago abatekin, eta Girmai gaurten, ez da ginen zuzka digun. Irabazi uste ez duraz irabazi, baten bat. Talde hau behin zen asko zere komplikatu haua. Bueno, orduan lagun dingo, zer dion adimen artifiziala, nahi gaitu. Ze grupamak norren emango da esprinterreko. Luis Askei edo Penjoek. Bietako zien azkarren hor. Ez? Ja. Gero, Israelek zer dama, Jake Stewart edo Pascal Ackermann. Zera, bietako zien, porque bia dauzkago taldean. Stewart, ez? Nik uste, nahiko garbi. Bai? Bai. Stewart. Bai. Eta paidaz eta gaino bain. Seguro.
Ne gustatzen zait Jordi Meus adibidez, zakoa. Bai, gaina garepe polita lortuta da. Ez, borako, ale horietako bat, ez, Lander? Bai. Eta gero Soren Uaren Cold hori gustatzen zait. Baita. Bai, uno isa, maila polita bat, bai. Eta gero Girmay, ez da, baina eski Girmay aurten, ez da, eta Deli ere ez, oran. Bueno, ez dago eskiado, adimen artifizialena orduan, dana kasura geliko zeketa. A ver. Lehenengo, Girmay. Claro. Bai, asko denboraldi bikainatik, eta dioelako berak, helburu nagusia duela turra. Ja, eta jode, denek. Bale. Forma bikaina eta duen konfiantza. Zalantza. Ahora, uste gehiago gustatuko zaikela bigarrena. A ver. Dylan Groenewegen. Bueno, euleitek, Sei etapa garaipen dagoeneko turrean, lortuak, forma goranzko bidean omen joa, bi garaipen Eslovenia lortuta. Ekipo indartxo omen du, espinerako dio. Eta Deli. Deli, eski, a ver. Deli ez, tío. Deli ez. Eski Deli ez. Eta bitu tipo oso nada, Kaguen dios, Deli, ogon da. Bai, estabil. Bueno, sprinterrako Groenewenek dauka. Dudbridge, Luka Mezgek eta Eman Reinders. Hori dauka. Gainerakoak, Uplap, Benaconor, More Smith, Aidan Bar. Hori denak ez dute lagunduko. Bueno, terrentxo bat. Eta gero, ostia, sprinter pila dauzkan taldea da Astana, Astana duka. Teunissen, Fedorov, Valerini eta Chesbol. Jakingo bagenu, horietatik zein izango da sprinterra, igual denak kapazak dena batea sprintatzeko hauek. Ola ibilia demorali guztia. Sartzen zela Teunissen 8. eta 12. Fedorov, ola ibilia. Eskandala bat izan da. Baina jarriko balute, bueno, venga, a ver, jarriko dugu, venga, bigarren etapan zu, ezakit, orden bat, zerbait, fundamento falta badago, impresionantea. Eski dena da biltza ondo, Orduan zen, multu honetan ze izan aipatuko nizkak Lander. Nik uste Stewart bai, Warrens Goldea bai, zalantzak Vandenbergekin? Nik Vandenberg ez tartuko. Ez que zei dutzen sprinterra denik, Vandenberg. Meus. Zaitzen zera, beste azkar Roman Gregoaren antzekoa, ez? Oso azkarra tala, baina sprinter bezala ez ikusten. Eta ero bakizu zen ibiltzen da beti ondo, Kokar. Bai, baina... Kokar beti ondo ibiltzen da. Ez iztu, igual, sostiarra baina no beto ingo, baina eske beti horrela. Lehenuo Bittner hartuko nian. Ja, Tande bat ez da, Ez que hemenetzako arriskua da gehiago hartzea, hori, esprintetan sartu ere egingo ez den norbait, ez? Igual, de repente hanka sartzea eta zeta, venga, dugu Ackerman egotea lanean. Tropele jarritu ezin da, pentsa. Ez que, hostias. Baina, bueno, estela, ez ditzen ere, bueno, Germai izan eteke bat, igual. Germai bazpa igual hartu behar, nik uste azkeni. Germai igual bazpa hartu behar da? Nik uste bazpa. Ez que nire momentu enten dakat jarrita, Jordi Meus bai, Germai ez. Eta, hostia, inez pentsatzen igual. Zaiba, ja. Ba, bore, Meus hartuko da, garantia hori da, eta berez Germaik ere sartu berko lukea. Ez delie bat hartzea ez dela kaso. Bueno, urrego mutua, espezialista eta historia, Gala Filip, egia esan da, hemen zegaizki ez, bi euskaldu, turrean bi euskaldu da bi mutu berdinean, ez. Euskalduna puntua behintza mutu honetan izango dira, hori garbi. Nion, Gala Filip, Suizan maila manduena, Alexaran Buru, Benot, Pisager, Magnus Kort, Tobias Fogos. Gili, nik uste hori bai ala bai ez, nik uste gaina dana dugula kutxun xamar ben Gili, hartuko deula, Hirsi arrastaka da hilena, baina, azkenean bada, turrera. Jon Izagirre, Narvaez, Ueko txirundaria,
Nis, beste Lideleko arribitxoita bat, Plap, akaso beste etapa garaipen bat giroan lortu ondaren hain turren, Euskalo, Paules, bueno, zerreterak utzi du, Romeo, egungo Espainiako txapelduna, eta Hueles, egungo Belgikako txapelduna. Zelander, zetankera? Nik hemen batzu dauzkata. Argi oso garbi ez, ez? Banekin izango bala. Adibidez, Benot. Benot garbi eta garbi ez, Estefan Biseguer garbi eta garbi ez, Tobias Foss garbi eta garbi ez, eta Tim Wellens garbi eta garbi ez. Eta hortik gana aurrera ja, nik uste... Dadua. Bai, nik uste hauek izango diala turreko eskapaetana gehien ikusiko ditugunak, ez? Pentsa ze jende. Iban Romeo, Paules, Plap, Tebonis, Jonathan, Narvaez, ez dukera eukiko horretarako. Ez, guago izan da, nik uste. Gero Hirtxi, Joni Zagirre beha bai, Aramburu bai, Ala Filip, nik uste, beti bezala zoragarria izango da, ez? Eskapada handia dagoen egun horietan, azkeneko 30 kilometroa, 40 kilometroa, klasikoetan bezala, dinbidan bat abesteari hostiak emanez. Nik uste oso polita datorrela. Eta, eta hain da ere, asmatzea da bizka zortea ere, porque eta nik ez Tiboniz, oso garbi daukat baietz, baina, auskalo. Eta aurten oso ondo ikusten zaina da Paules, ez? Paules ikusten zaio aurten. Bai, Suizan txukun. Bai. Eta gero, ala Filip ere, Suizan oso ondo dira, ezin du Suizan gero, ez? Baina horre hondak. A ber, ni adibidun artifizio zango izkez, nik uste nahiko, adibidez, ala Filip dio baietz. Vale? Puntxerra eta klasikoetan, ez espinerako gaitasuna ere baduela, dio. Abantailak edo bere ezagoaren nagusiak, ez? Kompetitiboki dela erakusten taldean, 2 urte hauetan, erakusten zuela iazko Donostiako klasikoan bigarren itzi zela, jertsiren ondoren, ez da izan zen. Bretañako etapa izan daitekela beretzako egokia, dio, 7. etapa. 6. etapan ere badola alko minutxoren bat. Jazto sprintean sartu daitekela, baina ez dut beste beti ertainetako etapetan, eta duen esperientzia buelta ondietan, ez? Bakigu nola ala Filip izan zen, ez? Maiotoriarekin egunetan, eta mantzuen, ez? Bere garaian, alako erakustaldi bat. Bigarrena, Paules aipatzen du, 2021 batean Donostia klasiko idazita, eta erregularra da mutila, Suizan ere orain erakutsi dela ondo dagoela, mendiko etapetarako favoritu izan daitekela, eta adibide gisa jartzen du Le Mondoreko edo Pirinotako etapetan izan daitekela leian, beti izan dela aipatu duguna, ez Lander, esan dekez, iesadi duzetan protagonista beti izaten dela, eta hor puntu ema ditzakela. Eta, erlojoren kontrara ondo moldatzen dela dio. Eta akaso hemen sortuko dugunez, ez da bai da, okar da bilela gure adibide artifizial hau. Hirtxi aipatzen du. Iazko klasiko irabazlea, momentu guzeko etapa izan daitekela iesaldian sartuta, eta lako gazak aipatzen ditu, esperientzia ikusi duela, egia ez bere garaian Sunweben zan, ez? Hirtxia saldu zela ikaragarrizko... Esperak uste diamantziko, derrepende gero guera joantzela desartu zela. Sunweben urte magikoa, irabazituzela etapak soren kragan derzenek, berak, eta da San Frantxez hau, ez dagoetzen izena, baina bai. Urte magikoa jaiek. Bueltatik ez ez Bargil. Bargil. Mundua... Talde hortan baita. Eta Dumoulin. Eta Dumoulin, egia. Komunera joan behar izan zuen giroko irabazlea. Hori da. Ez ezagun ahaztu. Hori. Eta ez duten arpegiaz, banartzen eta bere ez, Pogačarrek turora txiken duzionekoa. Eta gara, aipatzen ditu beste bi txirenduari hola, Benot, Korta, Aramburu aipatzen ditu hola.
hori ez Bai. oso fidagarritza joko. Jo, Benot, eske, ze bat egin dago, ikusten duzu, Tropelako jendeak. Mhm. Ben jili dagoa batekin, ez dakit. Zaila ditzen zait jilik iraztea etapa, baina, bueno, on daiteke hor. On daiteke. Bueno, multzo interesgarri bat. Bai, Interesgarria bintzat. Ez, izarrena. Bueno, ez genekin nun sartu txirrindulari hauek, eta nolabait izartxoen, edo ez, bai, nolabaiteko dizdira dutena esan genezak, ez, Lander? Filpo gana. Bueno, zaitekela lojoaren kontrako irabazlea, baino badakigu Benepul dagoela, eta horrengoz bintzat indartsuena segurazki lojoaren kontra, baina, bueno, erakutsi izan ditu iesaldietan eta etapagaipen hortzitu ganak, izan daiteke, Gregoaren, nik uste, Suitzako itzuli ikaragarri hori, ez? Nik uste, maila erakutsi duela, bana erten inkognita hori, lehen aipatzen genuen, ez? Nola, euskara zer gerta daitekeen bana artekin, ze sprintean sartzen hasten bada eta lehatzen hasten bada, puntu batu ditzake, eta bestela, espada sprintean sartzen bana, punturik ez du emango, egia da, Belgikako txapeketa utxe egin duela, osasun arazoengatik, baina, bueno, badirudi bintzat neko ziurtatuta lehian izango dela turrean, bingiar laguntzeko bintzat, eta beste Van der Poel ez, bere bikote ez, ziklokoseko bikotea, eta, bueno, beti panean jartzen dugun beste bikotorik, eta horrengoz, jendeak gehien aukeratuena Mathieu Van der Poel. bai. Ondo ala gaizki. Ez dakit oso ze arrazoi egiten duen jendeak, oza, azkenean pixka Dauphinen ikusi izanagatik, ez? Claro, Dauphinen izan Philipsen. Ordan, Philipsen eta Caden Groves dagoen karrera batean, hombre, baude lehen epatitugun etapa horiek, ez? Mendatetxoekin, da hirugarren mailako mendatetxoekin. Hor segurokiko du aukera Van der Poelek, baina, claro, eske hor dago jende guztia egon da, ez? Epatitugunak, ez? Tibonis, Hildi, Filip, jende guzti hori, ez? Dagoena. Edakit, ne iruditzen zait, ez dagoela ere puntu ikara errepieta honetan. Eta izatekotan igual, ne iruditzen zait igual Roman Gregoire zaintekera, hola, hau dago un bat, azkenean Gregoirek eta zertara joa, el grupama turrean. Nik uste pixka Gregoire izango da izarra aurten, ez? Gaudi ez dijoa? Bai. Orduan, Gira Marten, talde buruak aso, sakepen hausiako. Banarzi beliko da, sprintetan sartzen. Hasta potro guztioekin, lehenengo tapetan dala, etxe dibitzen. Gero, beraukera txokiko gula, seguro, baina ez dakit oso zertarako. Ez dakit, oso zaila da, taldea oso zaila da. Ze oso, iaz Van der Poelek turren berroi puntu ditzitun. Eske, eta ez zerako zaiatu, baina, eske, nundaka Van der Poelen perfileko batek aukera turrean. Bueno, artizazio, hautagai nau, argiena, o aukeraz bintzat, bana ez bera. Vale, duen gaitasun, ez etapa profil ezberdinetan duen gaitasunagatik erakutsi dela guario, maila berdira zita dago, etapa gira zitu turrean, ez? Aukera izango dituela puntua batzeko, bai etapa lauetan zein mendi ertainekotan. Igual da bana jaten estrategia ere. Saiatu zauretu egiten, ez? Maiotoria gaztea ere, ez? Izan daiteke. Zerroja kontrakoan ez du bere Poelekin denbora asko duko olako terreno lau batean, ez? Orduan, izan daiteke ere bonifikazioa pilatzen jun, da gero izan daiteke bana artik gura pixat hori ukitzea. Eta taldeak ere bana arti hori eskintzea, esaten, lanea zuaz, baina, behintzat, lehenengo etapa horietan, igual ez sartu esprintetan, baina, bonifikazioa bat hemen ezagizer, gero errojaren kontrako bat egin, eta saiatu Benepoelekin lehiatzen maiotori hori, nik uste behien buruen egongo dala hori. Eta hortik bai, izan daiteke bana hartautagaion bat. Hemen diona, adibin artifizioa diona da, hori ez, hori
balioan jarrita epeutako puntu indartsu horiek, hori ez nolaiteko zalantzak sortzen duela, ez Belgikako txapelketan ez parte hartu izanak, ez? Osasun arazoengatik. Horrek sortzen duela nolaiteko hori dio. Egia da ondoren, bigarren hautagai nagusi moduan, Van der Poel aipatzen duela, Bai, vale, ibilbide batzuk, bueno, aipatzen ditu bigarren, laugarren, seigarren eta zazpigarren etapak, izan daitezkeela interesgarri beratzat, erlojuaren kontra ere puntua atera ditzakela, eta bueno, Philipsen nola lagunduko dien sprintetan, bueno, postutxoa atera ditzakela, sprintetan ere, beraz, hor puntua daudela. Hori dio. Filipo Ganaren inguruan erlojuaren kontrako espezialista moduan, hori nahar bentzen du, baina bueno, aipatu dugu ez, lehen, horra kaso, bene pulduela ez, puntuak entzeko. Ja, bueno, izan daiteke baita, bigarren, hirugarren egin da, eta, bueno, pustu gona lortzen baditu erlojuaren kontra, eta izaldi ematen sartzen aldea, bueno, puntua dira. Eta aipatzen duen genuan inkorreguar, sorpresa aukera bezala, izan daitekela dio. Alegia progresio oso ona da mala, egia dela eta goeneko 6 turretan parte hartu dela, eta presiorik gabe izan daitekela, eta hori bere alde izan daitekela. Horrela aipatzen da. Beraz, bueno, kutxuntasunarekin joka daiteke hemen, ez, multzonetan, ez? Jogia zan ez dakite. Ez dakiz esan. Derbentor bana erten aukera hori daka buruan. Politia, Eta bai. Bueno, eta gero, eta amaitzeko ez, nik uste nahiko luzatzen, gainontzeko guztiak, ez? Aipatu gaizki hau adimen artifizialenak lehenengo? Hau kapazada esateko, Warren Barguil. Bueno, kasik. Manuel Buchmann, aipatzen du. Claro. Sakepen nagusia eta mendatetan izan daitekelako, eta bezpaiestatu dela, talde buru bezala joango dela. Hone ja hemen beste haure pintza askokin. Jack Haig, baremegoa. Madre mía. Hogei gustako zaik. Bob Jungels. Hostia puta. Bueno, eta nik uste hau nahiko, nik uste gala kaso hartu dela, ez? Schachmann, aipatzen du? Ez, nik ez hartuko hori. Nils Politt. Eta Fred Wright? Ez du aipatu, eta Mohoric. Jende asko. Zein hartu behar dira, hemen jende honazioak, hemen. Adidez, ni hasiko nabeta, nahi moztu gero lasai, Armidel Baziok. Bai. Horri bilekela, ez, mendiko maletlakin, da ez da. Luis Barre, horri baita, nahiko denboraldi polita. Blackmore, sprintetan sartu daitekena, eta egotzaile polita, eta ojo, xixilikan gauzak iten. Txesbole espaldimo astanako zer, ez nuke izango, baina, bueno, aztu. Castillore, ez da txukuna egiten nahi aurten. De Plus, nik uste, sortzikoa ziurtatzen dute, baina hartzeko moduko txilendularia. Zalantza... Zein, barkatu? Danbar, bai. Baita, bai. Osa, bai, zaiteke, ez horri likona, bai. Zein, kortina ez bintzat, hori garria. Jai gaipatu, baina ez dut. Gau daude hemen, llegat bat. Genier kotuz, Genier ez... Bilak, ez? Genier da llegat. Gauza egiten nahi dela. Bai. Genier esprinterra da. Ez da osona, baina nostea usarta da tipoa, eta puntak emango ditu, Eta gero, niretzako, zalantza handi bat, hemen dago Van Poppel, da Rebureko esprinterra. Baina meusekin, hori zalantza. Ondela gutxi, lasteketa dira, zidu uste Van Poppelek. Ja, baina bala, ez zeba meusekin, hori da, kutua. Ja, baina, egit, oza, joder, ez kapazak atzeko, Van Poppel. Bai. Nik gehiago aipatzeko, hemen, Ruicht aipatu dugu. Hori, erroietako esapelketa, irazi du. Ja, hori da. Velasco, orzelatzeat. Bai, segura Velasco, bai. Aipatu bintzat. Trontxonek zerbait indik,
beti hor guztian izen hori bai. bueltaka. Demoraldi polita, aurten bera zizun karrera bat. Horretik, Tipo, jende oso dago. Skugins, ez dakit, Simons aipatu dugu, hil daitekela baita. Kuntzango zibliko da. Berpiztu dute, liderekoek. Penjo aipatu dugu. Mauro Smith ere ondo hil daiteke. Ez? Hugo Peitxe sprintaz hartuko da, pentsatzet. Hugo Peix ez Girmairen... Ja, baina bila batea ez da lanzadore bezala izango, ez, zero. Beha queda merko du, no bete queda merko di sprintea, ez? Eta hemen izen bat zika, porque uste, lehen nesu dugu, izen bat nahi aipatu, Meihofer batea azkarra ekela, baina ez zika sartuko. Piti ere sprintera da, Ja, bai. Galdeonen nian hauan, Moskoren inguruan. Red Bullen, zertan dabil. Nik uste Moskon dejoa lanea, du. Baina zanet da, hola, zanet. Hori nien komentatzeko, ez da. Nik uste horiek, ez? Izen horien inguruan, egia da Eta Mayhofer, Marius Mayhofer, sprinterra, bai. Tudorrekoa. Sartu daitekela. Gertatzen da Tudorren nordara bestia sprinter bezala. Dainese. Ja, baina ni maila berditzu jarriko nizkiak, Bai. Hartu daitekela, betikoa. Oina garbitzen da, Nik uste ikusi gara sprintea aipatitugun azkar horietatik bintzat 2-3 hartu dira, nire ustez. Bai. Eta nik hartu gutena, Nikola, begiak itxita hartu guten izango da, Luis Barre. Hori aipat. Aurten, da badabil, asko. Asko dabil, tipo. Asko dabil. Tipo gaztea gaina, torna gaina isilik. Eski Frantzian dago nivel bat, momentu honetan. Ez da gare pogatxarrat, baina ostia dago nivel bat oro hartio. Baita ez diela gehiagin ahormentzen, ez diela hori barre. Karo, betikoa ez, daudela 10 txerrenduari beste guztiak itzalpean latzen dituztela, baina, ostras, holako multuetan adibili behar dela. Eta badela gauza interesantea. Nik uste aurtengo turreko kinilan gauza asko utzi ditegula azkenengo multuan. Eta badala, askotan aipatu duguna, baina estrategia lineal bat iteak kinilan guztian, ez? Segun zeu dugu goian, baina hemen baita alinetua jondaila, ez? Nik uste etapa iztarien kontua, Dunbar bat bezala kaso generaleak ozterroa, baina bintzat 10ko tropeltxo baten iritzita bintzat puntu bat ditzakena, etapa interesgarrien batean, eta azkarrak ez, 2-3 azkar bintzat nik uste hartu darko dituzkela multzu honetan. Hori da, bai. Hor dago beti oreika, ez? Zemat azkar, zemat iesaditarako... Nik uste oreka hori dela, 2-3 azkar bintzat bai, nire beti hori da. 2 bintzat hartu da. Azo, iko itxutuite gaitu ez, baina hori baita, azkenean azkarrak normalian, hori da, gero dako guna, goingo da 11garren, edo 18garren, ez, edo 31garren. Hortxe. Bueno, Lander, ez dakit, zerra egite ipatu behar dugu. Bukatu dugu. Bai. Azkenean, batek esango da, azkenean bukatu dute, borri hostia. Bueno, baina, nik aipatuko nuke laurbiltzaldera Lander orokorrean, Azteko nahiko parteetza ziurrarekin egin dula aurtengo podcast hau, beraz, nik uste, esan dugunarekin lagungarri izango da, eta denbora dugula, zaka horra estarte izanik, ez azken ostegunoz tirala, larun bat eta gogoratu, Krespana ez ordu biago bitartea dugula, alegia, ofizialki lasterketa azten uneraino kinera egiteko aukera, gogoratu lauralkutsaren babestako sarkapena dugula, gogoratu baita ere, gero emakumeen giroare azten ezagula, eta hor lauralkutsa bera, zua ustolaza eta testeranekin lian izango dela giroan, eta beranduxeago turra maitu horretik emakumeen turra izango dela, beraz, aipatzen nuena ez, txundularitzako hilabete interesgarri bat dugula ustaila, eta beraz, adi egoteko eta hori kontu izateko, eta hortik aurrera gutxi gehiago. Ixan jarraitzeko eskartuko dizuegu, Telegram talde eta beti ezela... Ixan ezaztu dara tropel. Ogabe. TR
P-E-L-A. Eta ez dugu aipatuko zergatikan, ez da, Lander? Ez du merezi. Baina, bueno, tropela. Bastante tropela delako. Bai, eta, bueno, eta hor Telegrameko taldean, bueno, jakin bi kanala dugula, eta ez da solasaldiako gunea, eta solasaldiako gunea, jende asko gaudela, eta nik uste gauza oso interesgarriak aipatzen direla bertan, euskaraz gainera guztiz, eta, Bai. bueno, Bai, egia esan. Ez minimal baduzue, bai. Kriston gusta ematen du, eta nik uste aipatu beharra dagoela, Telegrameko taldeak, zera taldea benetan, txindularitza maitu duen jendeak osatzen duen taldea da, aipatzen den guztia txindularitzari buruzkoa da, beti zentzu positiboan, kenduta bizka Movistarrekin, baina zentzu positiboan, kritika egiten denare oso modu sanoan, inork inoiz hitz bat bestearen alto esaten, ez dago irainik, ez dago espedu faltarik, eta jendeak asko daki, jendeak asko kontrolatzen du, eta bueno, nire bintzat egun dero ikastitu gauzak handago jendearekin, eta, bali, kriston plazerra da, orduan animatzeate, sartu, taldera, ez balin bada, podcasta bentzuten izaten guztiak talderen zautela. Izan daiteke baita ere. Bai, gogoratu, Tropela Faktorea da talde hori, solaserako taldea, eta beste da, Tropela egunerokoa, bueno, kanalin hon informazioa elkarrenatzen dugun, automatikoki solaseko taldean agertzen dena. Zenba gea, Telegrameko taldean pila gea, ez? 278 kide Tropela Faktorean, eta bestean gutxixo, baina, bueno, 275. Ba, gauzat esango dizut, Euskal Herrian dagoen komunitatea handien euskeraz, hola, esan dezakegu, nik uste dudarik gabe. Aktiboa gainera. Telegramen esaten ez. Nik uste Telegramen ez dagoela talderik. Igual berriak igual du. Bueno, solaseko gunea gauza da, ez, kanala bialtzen duena, alegia Tropela eguneroko izango litzatekena, ez da solaserako gunea. Nik beti aipatu izan dut ez, honen balioa edo asko posten gaituena, nik uste Tropelan gaitzan guztio da hori ez, komunitate aktibo hori non aipatzen genuena, jendea parte hartzen duela, elkarrenatzen duela iritziak, ezagutza. Berriak txen barkatu, berriak dauzka 8.000 egun, pasai. Baina 8.000 egun dia, bai, berriak jasatzen dutena, hori da, ez da solaseko gunea. Bai, irakurla. Ez da solaseko gunea. Hori nahi bereitzi ez. Dago solaseko gunean, kanalea baino gehiago. Gaina, momentu honetan, gaina, nik mintzat 35 mezu hondik irakurtzeko, nahi esan. Nahiko kanal aktiboa da, egia da, azken egunetan pare bat spam hori sartu diela, baina, nola, administratzaileok adi gauden, ba, ez da. Ez oso ondo. Ia esan, oso debate emankorrak izaten dira, beti errespetutik, asko guztien dit, Telegrameko kanal hori, eta asko sartzen ez gaine irakurtzen dut, batzutan iritzen batez, baina beste batzutan ez. Batzutan irakurri, eta beste gabe, irakurri, eta listo ez. Ondo. La komentario bota tarteka, baina, beste gabe. Bueno, 10.000 gora, turreko kinelan. Bueno, ja, iriste garo 20.000, ez? Bai, hori beti dugu Lander, baina, ez da hit, ikusiko du. Ez da, egun, edo zer gertaiteke, animatu guzti bintzatzuen inguruko parte hartzera animatzea, dakizun bezala doan da, helburua euskara sustatzea eta gure inguruan bintzat txilundaritzaz aritzea, eta, aturra izanik ez eguneko denboraldiko, zerte garrantzitsuna, probestu eta zabaltzen baduzue mezua, hobe baino hobe. Eta besterik ez, Lander, ozer? Disfrutatu, turraz, eta atope. Eta, baita lehen etxea joten bada, animo, 21 egu luze dira, puntu asko dira, lasai hartu, ez? Tropela Faktorea taldera sartu eta zuen pena kontatu, ez? Terapiarako gune ere badela. Bueno, desaka da, konto, eta elkarri gusten dugu Pirineotan. Goratu hori ez da aipatu dugun. Ni Peru garrorekin jongo naiz. Hori urrego asteburuan ez da okerazko naiz, 11-12 asteburuan ez da, Lander? Ez, 15. Berkatu, 15-17 da. Zitzar? Ez da, asteburu hori, 18 minutzi hogei izan. Ez asteburuan,
Ez? Ez, Baina ez zaten egan igazte gure entzizan zara. ez azteguna. No gabiltza, ezta? Pauko etapa larun bat, amintza. Peire gudez, ustirala, ustailak 18, hoi da, mazazpi, Takama mazazpi, Turuz, ustailak 16, Hori bai da. ez? Aste hori ez da, ezta? Bai. 18 benetzi hori. Alegia mendikan 15 egun eta zerretera. Lehenengo eguna Pirinotan izango da... Bainerezkoa, ez? Luxion super bainerez, ez? Hori da. Larun bata ustailak 19. Super bainerez, mendate oso polita gainera, tío. Ni asko gustatzen mendate hori. Bueno, Otakam da lehenengoa, mazazpian. Vale. Bueno, joteko aukera duzuen guztiok, gozatu. Landa ez duk ere gozatu. Egun batzuk jungo hau, bai. Eta animatu txirrindulari guztiak, nahiz eta Euskalduna bizoik izango ditugun. Hori da. Venga, familia. Zorterik onena, ondo segi eta urren arte. Sakadak. Errepidera egin behar dugu, bosgarret azken Van etapa. Aert is the one struggling. Pogacar's trying to respond, and Mathieu Van der Poel is having one of Ataca Vingegaard. Ataca Vingegaard y no responde. Jumbo Visma da talderik garailena 22 garaipen dituzte eta gaur etapa eta sailkapen nagusiarekin